Menditez Erraiz Intimean ez gaude kotxe bat bakarrik fabrikatzen. Mikropime teknologiko bat bezala funtzionatzen dugu. Euskelek lehiaketarako ikastetxeko 5 ziklo desberdinek hartzen dute parte. Berrikuntza pistara eramateko eta beti lantaldeari eta segurtasunari lehentasuna emanez. Zehaztasuna diseinuan hasten da. Fabrikazio mekanikoko diseinu departamentuko kideek geometria zuzeneko direkzio bat garatu dute. Ackerman sistapean 100% egokituta. Bira perfekturako. Bolantea karbono fibran eskuz fabrikatuta dago. Tximeleta formako diseinu ergonomiko batekin. Behin-behineko diseinua izan baino lehen, ariketa fizikoko departamentuak ergonomia baieztatu zuen. 3D prototipo baten bidez, pilotoaren erosotasuna bermatzeko. Sendotasuna funtsezkoa da. Pieza kritiko guztiak mekanizatuak izan dira fabrikazio mekanikoko ikasleengatik. CNC erremintak erabiliz tolerantzia minimoa izateko. Aurreko ezekidroarentzat uhineko malgukiak txertatu ditugu hauek malguki konbentzional baten indarra eskaintzen dute espazio gutxiago okupatzen duten bitartean. Erresistentzialtuko altzairuzko mangetak aluminiozko bieletekin batu ditugu pisua eta iraunkortasuna orekatzeko. Balastetan segurtasunarekin ez dugu jokatzen. Sistema hidrauliko batek aurreko gurpiletara 188ko karga bidaltzen du balastatze kritikoetarako. BGM Pro aluminiozko janta erabili ditugu euritako pneumatikoekin konbinatuta. Aurkako egoeretan kotxea guztiz kontrolpean dagoela bermatzeko. Amaitzeko, muntai honen bihotza elektromekanikako ikasleen eskuetan dago. Etorkizuneko mekanikariak direnez, haiek dira montaje honen buruzagiak. Hau da, konponente bakoitzak ezekidura, direkzioa, balastak eta abar, haien funtzioa betetzen dutela egiaztatuz. Talde bat gara, Menditez gara, amaieran ikusiko gara.